Bueno, hasiko dugu kafe osteko bigarren saioa, goizeko bi saioak, lehen esan dudan bezala, utopia eta iruditerian inguruan izango da. Bueno, orain, Alba Garmendiak hitz egingo digu, utopia klasikoa eta berria. Hain zuzen, Alba EHUko filosofia sailean doktore gai da, eta hain zuzen utopiaren inguruan ari da tesia lantzen. Deustuko Unibertsitatean humanitateen gradua egin zuen eta ondoren pasatzen EHUra filosofia sailera. Atzo Tarragonan egon zen, hain zuzen gai honen bueltan beste kongresu batean hitzaldia ematen eta bueno, argituko digu pixka bat utopiaren esan nahi diferenteak eta ia zein den gure gehien egokitzen zaiguna edo gustatzen zaiguna edo zer esaten duen teoria guzti horrek. Beraz? Eskerrik asko. Entzute zait, ondo? Ez? Honekin? Bueno, Loreak esan du Tarragonatik etorri naiz oraintxe nire lehenengo kongresun parte hartze bat eginez, ingelesez eta utopian ikasketadan punta-puntan dabiltzenen arten. Eta irutuko zaizue gaur hemen ba, konfiantzazko giron eta gainean ere amaizkuntzan euskeraz eta lasaia gonatorrela, baino asko zurduri gonator. Beti etxekon, konfiantza etxekon onarpena daukeu lehen esten deu eta urduritasuna hondikin ator. Baina bueno, aber, pasatze zaiten. Eka horre, goizeko aurkezpenen, esan du Xabierrek usteet, usurbilgo utopia pentsatzeakon, askotan distopia etortze zaiola edo erresago irudikatzen dula etorkizuneko distopia bat utopia baino, eta oso ohikoa da utopia etorrita diskurso apokaliptiko batzuk, edo etorkizuneko distopiak imaginatzea utopiak, baina ematen dunez, beti ireko zoriontasuna edo oso aspergarria egiten zaigu, eta nahiago deu morbo hortan rekreatu. Orduan, saiatuko naiz, utopia perfektu hoien zentzua, utopia klasikoa izango litzatekena azaltzen, eta horren alternatiba distopia bakarrik izan beharrean utopia berri bat, edo gaur guizen Loreak esaten zunan bidetik egon daitekela. Eta, bueno, ea asmatzen deten hortan. Hau da jarraituko deten bidea gutxi gora bera, utopian definizioz ohar txiki bat besteik ez detingo, pasako naiz utopia klasikoa deskribatzea eta honi intzaion kritika antiutopikoa kontatzea, eta nola gero, 60-70ko hamarkadatan paradigma aldaketa bat etorri izan, eta 68ko maiatza bai igual eredu jarrita edo, eta paradigma aldaketa hortan utopia ulertzeko modu berri bat ere etorri zala, utopia berria esan dioten hemen. Eta nola utopia berri honek erantzun diezaioken lehen horren aurretik esango dituten kritika antiutopiko hoiei, eta azkenik ondoriotxo batzuk. Utopian definizioaz, etxaldi hause besteik ez zetezango, sarkiz honek deskribatzen du utopia, the good place that is no place, bezala da, leku ona eta ez lekua aldi beren. Eta nola, honen ezaguarri nagusia dan, tentsio bat, egikaritu nahi dan edo desio dan lurralde edo utopia horren, eta horren ezintasunaren aurrean. Eta hoi da, denbora guztian utopia zaigarenean, behin da berriro agertuzko zaigun ezaguarria. Ikasketa utopikotan bestalde ohikoa da hiru eremu hauetan banatzea utopian nondik norakok, alde batetik literatura utopikoa eta eleberrik jartzen die, beste alde batetik komunak edo komunitateak, eta bestetik pentsamendu utopikoa filosofia, soziologia aldetik askotan. Ni ez naiz hartuko gaur bereizketa honetan, jakin dezazuen bakarrik ekarri dizuet, baina egia da gaurko adibidetan gehienak literatura aldetik ekarriko ditutela, gaurko utopia berriako aukeratu ditutan erreferentziak hor mugitzen dielako, ulertzen dutelako utopia literatura bezala bakarrik, baina jakin ez dala hoi bakarrik, segun eta zein galdetzen zaion behintzat. Bueno, utopia klasikoaz edo utopia esan eta lehenengo etortzen zaigun iruditeria hortaz hasiko nahi zoain. Hemen ekarri zuen Thomas Cowleen margolan bat, Arkadia bat irudikatzen duna, eta hemen ekartzen dana da leku idiliko edo paradisiako bat. Eta bertan ikusten die utopian ezaguarritzen duten hiru ezaguarri hauek. Alde batetik, perfektua da,
iruditeria guztiontan zerbait aldatuz gero okerrerako ingo lukelako mundu idiliko, gaitzik gabeko leku bat agertzen zaigu, eta hoxe, zentzu horretan estatikoa da, mundu estatiko bat aurkezten zaigu, perfekzioa hauxe da, eta ez dauka aldaketa edo hobekuntza posibilerik. Beste alde batetik holista da, eta holista esatean san nahi dut munduko gizarteko edo ezaguarri guztia kontutan hartzen diela, eta Coulen irudira torrita ikusten da, erdi parean, atzealdean edo templu antzeko bat, eta horrek erakusten digu utopian, kasu honetan Arkadian, erlijioa garrantzizko elementu badala. Beste alde batetik Arkadia izanik artzaintza dago zentroan, eta orduan utopian ere lana beharrezkoa dela ikusten da, baino lan mota hau. Bizitza intelektuala ere kontuan hartzen da, irudian, uste zuen, eskuinan behan agertzen da gizon bat, makil batekin ez da ikusten, baino irudi geometriko bat egiten ari da, orduan bizitza intelektualan hori agertzen zaigu, eta noski utopia bat izan da, ba, plazerra edo bizitza artistikoa, kontemplaziozkoa ere agertzen zaigu ezkerraldean, zuhaitz hoien inguruan da biltzenak daudelako musika jotzen dantzan edo besterik gabe lurren etzan da. Eta bestalde denboran eta espazioan bereizia izan hori da utopia, askotan agertzen zaizkigulako bi mundu ia loturari gabekoa. Hemen esan genezake 19. mendeko artzaintza eta hemen agertzen zaigun Arkadia hau bi mundu erabat desberdin diela. Eta literaturan gehien bat bi munduen hauen arteko lotura edo saltoa kasi magikoa izaten da edo zeinekin ezin duen bide bat. Orduan zentzu hortan bereizia agertzen zaigu. Eta bereizketa hoi oso argi ikusten deu Thomas Moreen lan ezagunen, uarte bat bera dalako utopia, espazioan bereizketa oso argi ikusten da. Utopia klasikoa esan zaizkion hiru funtzio ekarri ditut hain, alde batetik esaten da kritikan funtzioa izan ohi dula utopiak, eta Thomas Moreen lan nahi askotan esan zaio bere garaiko Londres kritikatzea etorri zala, eta bestalde ere bai ohikoa izaten da atzekoz aurrerako mundu alrebesen iruditeria askotan klase sozialak inbertitzen dien irudik ekartzen dituztelako, eta hoien helburua izaten da kritika egitea. Bestalde, iesa eta iesaren funtzioa izango litzateke ameskeriazko mundu batean babestea. Gaur egun gutzako Moreen utopia ez da iguala, inbeste iesbide utopia bat, ez bada literaturak eskaintzen digun iesbidea, gaurko mundutik aldegin eta literaturan babesten gehan neurrian, baina literaturan gauza izango litzatek eta ez hainbeste utopiana. Utopian iesbideoi igual gehiago ikus dezakeu lehen aurretik jarri zuetan Thomas Coulen margolan hortan, gaur batez egoain oporraldiri begirata gaudenetan eskaparatetan agertzen zaizkigun mundu paradisiako edo zea tropikal hoiek iesbide bat izan daitezkelako, ez bakarrik area juten gehan aste bete bi aste edo dana dalako hietan baizik eta urte guztian oporraldi hoiei behira igealako. Eta zentzu hortan gaitzik gabeko leku bat agertzen zaigu ere leku hoietan ez da ez pobreziaik ez arrazakeriaik ondartza perfektu paradisiakok die dakigun bezala errealitatetik oso urrun. Baina iesbide funtzioa hoi izango litzateke. Eta bestetik egikaritzean kontuan motz esatekotan izango litzateke utopia perfektu holista eta bereizi hau bere horretan imitatu nahi izatea edo programa politiko bat bihurtu nahi izatea. Eta utopia egikaritzea hau bakarrik bezala ulertuta etorri da kritika antiutopikoa. Kritika antiutopikoan pertsona ezagunenetako bat Karl Popper izan da, eta honek esaten zuna da, hau ere oso motz, lehenengo helburua zehazten dela, edo utopia, edo ongi gorena, perfekzioa, norbeak nahi duna jarri hor, eta ondoren, ongi goren hortara iristeko bidea ezartzen dela. Eta noski, ongi gorena utopia hori izanik, helburu hori baino horren gainetik beste zer egon ezin daitekenez, horra iristeko bide guztia justifikatuta gelditzen diela. Popperrek esaten zuna zan, besten arten, gaurko belaunaldia biharkoaren izenean justifikatzen dela, edo taldearen izenean askatasun individualak desagertzen diela, etorkizuneko askatasun, balizko askatasun baten izenean inposaketa onartzen dela, eta noski utopia ezinezkoa denez, hau guztia behin eta berriro errepikatzen da, utopiara
heltzeko helburuarekin, baino ezinezko bat denez, ba, hori. Popperren kritika ideologiko bat zan, Sobietar Batasuna kritikatzea zetorrelako, eta Popperrek egiten zuna zan, Sobietar Batasuna identifikatu sozialismoarekin, hau aldi berean utopiarekin, utopia ere irreala edo fantastikoa zan guztiarekin, orduan, hauetako edozein aukeratuta denek totalitarismora eramango gintuela esaten zuen. Diskurso hau modu batean edo bestean barneratu dugula esan dezakegu, ez ziur asko zentzu ideologiko berdinean, baino sozialismoaren porrota eta utopia guztien amaieran diskurso bat oso ezaguntzaigu. Eta bide hortatik etorriko da paradigma aldaketa hau. Utopian desilusion horren aurren beraz, iraultzan izenean egin daiteken sakrifizio guztia alde batera uzten da. Izan dezakegun gizarterik onena hau da, eta alferrik da orduan balizko hobe baten alde, norbere burua sakrifikatzea ezinezkoa delako balizko hori ere, eta beraz ez dago aldaketa posibilerik, ez dago utopia posibilerik. Hau da, estatukuaren utopia edo. Eta beraz, zoriontasun kolektiboa lortu ezin da gabiltza, eta zoriontasun individual batera iten deu. Iazko Usurbilgo kurtxe honetan bertan irakurri dute jakinen Ikea jendea garela loreak eta idurrek artikuluan esan da, ba hori da, norbere kontsumismo gizarte batean norbere ona bakarrik bilatzen degula. Baino, zoriontasun osoa ere ezin lortu gabiltza. Eta beti zerbaiten falta daukago, dala diru falta, edo dala maitasun falta, edo dala denbora falta. Eta orduan esan genezake antxietateak edo ezaugarritzen gaituela, bai individu gisa edo bai gizarte gisa. Eta hau irudikatzeko ekarri dut Apocalypse Now filma. Justu da olako 1969ko Vietnamko gerran kokatua, gaurko 1968ko maiatzan beste aurpegi bat erakusten digunek. Eta filmak irudikatzen duena da, estatukuaren utopia edo zoriontasun individualan hori ilusio bat dala. Eta barbaridadea edo horrorea barnean daramagula eta ez da hola inolako salbaziorik, salbazio individuala ere ez dagoela. Puskatuta gaudela modu batean antxietate horrek iradokitzen zigun bezala, eta noski hor utopia posibilerik ez dago. Filmean zehar entzuten den kanta, The End kanta oso ezagun aintzana, The Doorsen hauzte dut, bereziki esanguratsua da izenean bertan daramalako amaiera eta nihilismo baten gorazarre bat dalako kasi. Film hau dago oinarrituta Joseph Conraten Ilunbeen bihotzean bezala itzuli den liburu hontan. Eta hemen aurkezten da Londresetik Kongorako bidaia bat. Hasiera batean kontra jartzen dira Londres zibilizatua eta Kongo barbaroa, baino irakurlea pixkanaka konturatzen joten da zibilizatu hori ere barbaroa ez ote den. Eta Apokalipsi nauen zentzu beretsuan azkenean. Desesperantzaren irudi hauen aurrean, hasten da iraultzan sinisten, hasten den edo jarraitzen duen sujeto berri bat sortzen da. 60-70 urteetan. Konraten liburuko azalean ikusten den indigena arkudun hori, pasatzen da kasi eleberriko objektu eksotiko bat izatetik, sujeto izatera, idazle, eta beste bat irudikatzen du horren aurrean. Oikoa da, batez ere literatura aipatzen da kasu hauetan da, literatura noikoa da mundu kontrakoen munduen irudikapen bat, eta aurkezten dira mundu barbaro bat eta mundu zibilizatu bat, edo landa ere mua eta iria, edo gizonen mundu bat eta emakumeen beste bat, zentzu hortan dihoaz literaturakoa adibide asko. Moilan autoreak esaten duenez periferiako sujetuak izango dira utopia berria hau idazten dutenak, eta periferia boteregabeko lekua izanik, utopia imaginatzean botere harremanak birpentsatzen dituzte, eta boteretu edo prozesu horretan boteretu edo ahaldundu egiten dira. Esan bezala orduan, hirugarren mundukoa da sujetu hau, baina ez hirugarren mundukoa bakarrik emakumea ere izango da utopia berri hauen sujetu, eta jada emakumea ez da izango, Coulen margolanean agertzen zitzaigun, kasi paradisuko objektu edertzaile bat gehiago pasako dalako, bera margolanak egitera edo bera utopia berri hauek sortzera. Beraz, ondorio bezala, utopia berri hauetan utopia klasikoa, mundu baketsu eta perfektu hori, ez da balio,
eta distopia bat da sujeto berri hauentzat. Euskal Herrira begira jarrita, 68ko urte hauen bueltan, antzeko egoera aurkitu dezakegula esan daiteke erreferentziak berak ere hirugarren mundutik zetozelako Franz Fanon etortzen zain eri gora, eta identifikazio bat ere ematen zalako barbaro indigena hau, eta euskaldun, baserritar, arlote hau ere barbaro nolabait hoien artean. Eta hor ere idatzi zen nolabait utopia berri bat. Hala ulertzen dut nik behintzat, Lourdes Otaegi Maziak urrizkiotan pare bat artikulotan, Bernardo Atxagaren Etiopiaz esaten du, eta ikusten da, nik uste dorren aipu honetan, luze xamarra da, baina ondo ikusten da, hemen diapositiban dituzen bi zutabeak, alde batetik mundu postmoderno nihilista, eta bestetik utopia berriak ekarri dezakeen argia edo. Hau da aipua. Imaz aiazten da esaten modernitatearen kritika eta honek eragindako krisi horretan kokatzen dela Etiopia, eta beraz ez dela utopia moderno bat, zentzu moderno hortan. Baina esaten du, alabaina, krisi horren ondorioz erakusten duen jarrera ez da jarrera ludiko eta lasai utxa ordea. Aitzitik, galderak luzatzen dizkio bere buruari, errealitatea kritikatzen du etorkizun hobe baten aldeko ahalegin utopikoan, eta gizataldea du erreferentzia. Hau da, nihilismoari kritika bat egiten dio eta utopia bat kontra jartzen dio horri. Jarrera aktiboa aktibo hartzen du, errealitate etxigarria eraldatzea helburu duena. Baina berehala etorriko naiz esatera praxia oso garrantzitsua izango da utopia berri honetan. Ez dago ukatzerik gizaki modernoaren nia eta indibiduotasunaren ahultze prozesua, metafisikaren azkena eta nihilismoaren garaipena batzuk besteekin konektaturiko fenomenoak direla eta liburuan badu islapenik. Alabaina, ez dago Etiopian amore emate edo etxipenik. Euskal literaturak, euskal gizarteak badu utopia bat gauzatu beharra. Bere garaiko bizitzari heldu eta bere ganatzea dagokio. Eta bizitza hori, bere hitz propio eta bere nortasun beti ukatu, beti baztertu, beti mendera ezinaz esatea. Kasi hemen utzen ezake, aurkezpena, aiponetan jasotzen dalako utopia berrian funtsa, batez azkeneko esaldi hoietan, da menderatua sentitzen dan sujeto baten diskurso bat, baino distopia baten gelditu beharrean zerbait alternatiba bat plazaratzen saiatzen den sujeto hori. Hor dituzu erabilituten utopia berrirako erabilituan erreferentziak inork nahiko balitu. Etiopia hitza izena bera ere ez da kasualitatea, 68an Etiopiak irudikatzen zulako gosetea eta miseria, eta askotan esaten da Etiopia izenak utopiak ukatzera datorrela, hitz joko baten bidez. Nik esango nukena da utopia klasikoa kritikatzera datorrela eta utopia berri bat esan nahi dezakeela. Lehen bezala, ezaugarriak, modu batean utopia klasikoari jarritako ezaugarri berak dira, baina beste zentzu bat hartu ezakete. Azkeneko bitatik hasita, utopia berria ere holista da, gizarteko eremu guztia kontuan hartzen dituelako. Ez da baztertuen politika konkretu baten defentsa bat gizartearen ikuspegi osoa da. Bestalde, bereizia da denboran eta espazioan, batez ere literaturan daude hemengo adibideak eta askotan deskribatzen dira beste leku edo beste denbora baten dauden mundu utopiko horiek. Baina, bestelakotze horren helburua hausnarketa bat da. Ez da, utopia klasikoan kontemplazioa izan daiteke gehiago eta hemen hausnarketa da lehenesten dana. Eta askotan gainera, protagonista bi munduen artean aurkitzen da. Lehen esan dut, literaturan behintzat utopia klasikoan, protagonistak aurkezten direla gaurko mundutik utopiko horretara bidaia kasi fantastiko imposible bat inondoren, eta hori bihurtzen da itzakia utopia deskribatzeko. Utopia berrian bidaia hori da zentroa, bera ez hainbeste utopiaren deskripzioa baizik eta bidaia edo pauso hori. Eta beste alde perfekzioa, irudikatu daiteke utopia perfektu bat utopia berrian. Baina, esan bezala, perfekzio hori ez da helburua. Inglesez esaten da blueprint, utopia ez da plan edo proiektu bat. Eta gainera hasieran perfektuak irudik eman lezaketen munduak, pixkanaka eleberrian zehar gatazkatsua agertzen dira.
Sarkis honek esaten du utopia perfektu batek politikan heriotza ekarriko lukela, ze jada, ba, Cowlen iruditeriak gogoan, jada perfektua dan mundu baten ez dago aldaketa posiblerik, ez dago zer ez da baidatu perfektua dalako. Eta utopia berrian, utopian orokorrean esaten du Sarkis honek politika beharrezkoa dala. Lehenion, pauso hortan, gaurko mundutik biharko mundu horretarako pauso hortan, elkarrizketa bat lehen etxi behar delako eta politika bat esango digu Sarkis honek. Eta ez da bai da horrek gidatuko digu utopia berrira. Utopia honen helburua da orduan, bide edo pauso horren inguruan hausnartzea, eta hausnarketa bat horren bidez kontzientzia bat sortzea irakurlearen gankasu honetan, eta kontzientzia horrek eragitea imperatibo moral moduko bat praxi baterako. Helburua ez da utopia, Tomas Mororen utopia eman dezagun hori bere horretan kopiatzea, baizik eta horren inguruan hausnartu eta prozesu horrek eramango gaitu gintuzke praxi batera. Horregatik esaten da, prozesuan dagoen utopia irekia dala utopia berria. Prozesuan dago bidean, eginean egiten doalako, ez daukagulako aldez aurretik ezarritako helburu bat, eta irekia da, amaiera irekia aurkezten zaigulako batez ere eleberri hauetan. Bukaera askotan izaten da protagonistak hartu dezaken etorkizuna izango da protagonistak hartuko duen erabakiaren araberakoa eta ez zaigu aurreratzen zein izango den erabaki hori, irekita gelditzen da. Hau behar bada hobeto ulertu daiteke adibide batekin utopia berriaren kontu hau eta ekarri dutena gaurko izan da March Pierce-ren Woman on the Edge of Time eleberria. Eta hemen protagonista ere aurkezten da bi munduen artean. Alde batetik dago 70-eko New York distopiko bat, eta bestetik 2137-ko Matapoiset izeneko mundu utopiko bat. Protagonista Connie izenekoa bizi da 70-garren hamarkada New Yorken. Distopian bizi da, ze geto batean bizi da, emakumea da, mexikarra eta pobrea. Senarra istilu batean hil dute eta maitalea ere kartzelan hil dute. Semea zuen, baino zerbitzu sozialek eraman dute, ama droga arazo batzuk, amak droga arazo batzuk izan dituela esan da, eta koni ama bera ere ospitale mental batera sartu dute, tendentzia violentoak dituela esan da. Eta eleberrian zehar koni hasten da etorkizuneko Matapoiset horretako pertsona batekin komunikatzen, Lucienterekin, eta Lucientek deskribatzen dion hori dako niren ametxetako munduan oski utopia bat aurkezten da. Eta da 70-eko aldarriak jada zentzua galdu dutenak lortu direlako. Ez dago kutsadurarik, ez patriarkaturik, etxegabetzerik, homofobiarik, arrazismorik, mundu utopiko bat da osorik. Baina pixkanaka konturatzen da koni eta irakurlea ere, etorkizun hori 2137-ko Matapoiset, ez dala etorkizun etorriko den etorkizuna, baizik eta etorkizun posible bat. Eta etorkizun oraindik eta distopik, 70-ra baino oraindik eta distopikoagoa den mundu hiperkapitalista, klasista eta rasista bat ere etor daitekeela. Matapoisetera bidaiatzen du konik eta hortik bueltan ospitalean egin nahi dioten lobotomia baten aurka altxatzen da. Eta hor gertu bukatzen daia liburua. Horrekin ez du noski lortzen Matapoiset horretara heltzea. Baina garaipentzat dauka gertatutakoa horren kontra altxa delako, borroka egin duelako, eta saiatu egin delako esaten da eleberrian. Ze zentzutan da orduan utopia berria. Alde batetik holista da, Matapoiset deskribatzen delako bere munduko eremu guztia kontuan hartzen dituen mundu bat deskribatzen delako azken detaileraino. Bestalde bereizia da, etorkizun posible batzuk deskribatzen direlako ez gaurko mundukoak. Baina, eleberri honen helburua ez da Matapoiset horretara heltzea. Baizik eta hori gogoan izanik, konire New York distopiko hori aldatzeko esperantza eta indarra ematea. Hori da Lucientek irudikatzen duena. Kontua da beraz, gaurko bidegabekeriei erantzutea ez Matapoisetera heltzeko, ez utopia segurtatzeko, baizik eta bidea bera eginean egiteko. Funtziotara joan da, hemen ere lehengo hiru funtzio berak, kritika da funtzio nagusia, periferiako sujeto izatean kontzientzia hartze horrek, ekartzen duelako utopia berria egitea horregatik kritika bat egiten dio estatukoari.
bigarrenik iesa, askotan esan izan da urte hauetako zientzia fikziozko adibideak izan ohi dira askotan, eta zientzia fikzioak joko mental hutsa direla edo denbora pasada besterik ez direla kontsumorako eta azkar irakurtzeko egindako liburuak dira, alde hortatik ies bat aurkezten dutela. Eta bestetik egikaritzea, hemen ez dago gizartearen salbazioa ekarriko duen utopia bat, eta beraz hemen ezin da ulertu utopia Matapuixet hori, ezin da ulertu programa politiko bihurtzeko zerbait bezala. Eta horregatik Sargisonek esaten du egikaritzea baino espekulazioa esan behar genukeela dela utopia hauen funtzioa. Eta espekulazioa bi zentzutan. Ze espekulazioa dator ispilutik, espekulumetik, eta espekularra da orduan ispiluari dagokiona. Eta utopiara etortzen bagara, ispiluan islatzen den beste mundua da utopia berria. Gaurko munduari begira imaginatzen den bat, baina bereizia dena beste bat, desberdina dena. Eta bestalde, espekulatzea da hausnartzea. Teorikoki edo funtsan diri gabe esaten du hiztegiak. Orduan, utopia berria da, utopiaren berriaren funtzioa da espekulazioa, ispiluan islatzen den besteari buruz hausnartzea, baina ez teorikoki, ez bere horretan imitatzeko. Nola erantzuten dio utopia berri honek lehenago Popperrekin esan dudan kritika horri. Honi erantzuten dio ez dagoelako helburuaren izenean justifikatzen den biderik. Zentzua galdu du dagoeneko Popperren kritikak, ez dagoelako sakrifizioaren ideia hori edo aurrez ezarritako helburu bat, ez dago beharrezkotasun historikorik. Eta hau oso argi ikusten da, Jose Azurmendiren aipu batean, berriro ere Euskal Herrira bueltan orduan, 1978aren aurrekari diren 55, 65 urteen urtea ez, hau, esaten du. Izan ere, gazteriaren protesta, iluminatu eta utopista, mundu salbatzaile eta jainkoak daki zer gehiago batzuena bezala ridikulizatu nahi izaten da gehienetan. Eta aztu egiten da, esperantzak eta utopiak oso leku gutxi dutela. Errebultatua, ez zaio garaipenagatik lotzen borrokari, derrotaren ukoagatik baino. Etxetik negarrak eraman zituen gudariak, ez konkistaren ametsak. Ez dago beraz euskal paradisu baten promesa, ez dago ongi gorenaren izenean justifikatzen den bide bat, periferiako sujetu kontsideratzen diren hauen kritika eta ukoa da iraultzarako indarra ematen duena. Honi egintzaion kritika izan da ukazio horretan bakarrik geratzea, eta ekintzarako ezintasun bat bihurtzea. Hau da, estatukoaren kritika bai, baina praxirako biderik ez ematea. Beste modu batean esan da, galdera moduan esan da, baldagon posible alden periferia guztiak eta zapalkuntza guztiak konpontzen dituen utopiarik. Ez dago, eta ez da egon behar. Baina honen aurreko erantzun bakarra ez da desilusioetan eta nihilismoa aurretik aurkezten dizuen apokalipsis nauen mundu hori, Sargisoneko ni utopiarekin erantzuten dio, ez lekuarekin. Ez lekua dator jada Ernst Bloch filosofotik erreferentzia ez da ikusten, justu hor gainean dagoena da, baina esperantzaren printzipioa lana da agertzen dana. Eta arek esaten zuen hasieran, guztiaren hasieran ezetza dagoela. Jaiotzen garen momentutik beretik daukagula zerbaiten falta, eta falta hori asenaia biak batera sortzen direla sujetoan. Beste modu batera esan da, gozea eta jan naia batera datozela. Beraz, utopiara etortzen bagara, ukazio batetik abiatzen da utopia, izan zoriontasun falta batetik, justizia falta batetik, bake falta batetik, eta gizakia ezaugarritzen duen impulso utopiko hori izango litzateke aldi berean falta hori sentitzea, zoriontasun falta adibidez, eta horri erantzun bat eman nahia. Kontua da, horri nola erantzuten diogun. Eta interesgarriena zentzu honetan ez da, hemen agertzen den galdera honi erantzun bat ematea, baizik eta erantzutearen prozesua bera. Imaginatzen den alternatiba ez da izango erantzuna, baizik eta osnarketara bideratzen gaituen proposamen bat esan dezakegu. Utopian ez delako bukatzen politika, Sargisonek esaten digun bezala, eta pentsamendua ere ez. Utopiatik aurrera datoz, hausnarketa, kontzientzia hartzea eta praxia. March Pierceren eleberrira itzulita, konik Matapuixet ezagutu ondoren eta Lucienterekin hitz egin ondoren hartzen du indarra
New York distopiko horri aurre egiteko, hori izango litzateke utopia berriaren funtzioa. Eta horregatik da, utopia delako ezetza estatukoari eta ezetza ere utopia klasikoari. Ondori eta etorrita beraz, utopia klasikoak, biak, noski utopia klasikoa eta ireki berria, biak dira utopia. Hasieran esaten nuen the good place that is no place, tentsio hori eta biak dira utopia. Baino, utopia klasikoak lan gehiago egiten du, alegin gehiago egiten du, leku on hori deskribatzen eta hori desiratzen, eta egikaritzen saiatuz gero bere horretan imitatuko luke, utopia perfektu eta estatikoa da zentzu horretan. Eta utopia berriak, leku ona desiratu baino egin edo sortu egin behar dela pentsatzen du. Eta praxirako beharrezkotasun hori etortzen zaio, periferiako sujeto izateak ekartzen dion kritika batetik, eta bestetik utopiaren irudiak berak ematen dion esperantzatik. Utopia berria orduan ez da geratzen leku onaren deskripzio batean, leku onaren irudikapen horrek eztabaidan eta praktikan jartzea egin nahi duelako. Eta horrek eskatzen duena da noski, norbanakoaren ideala besteenekin konpartitzea eta aldatzeko prest egotea, kontzesioak egiteko prest egotea, edo Sarkisonen hitzetan politika bizirik mantentzea. Hau da, ez lekua edo utopia esperantza iturri izan da, lekua, place edo plaza hartzea da kontua, plazan edo espazio publikoan jartzen direlako elkarrizketan nire utopia eta zurea, eta gaur eta bihar adibidez zaintzaz eta ekologia zariko garen zentzu horretan bertan. Elkarrizketa hortatik sortu daiteke orduan praxi bat, norbere herriko plaza edo areto hauxe, espazio kritiko eta alternatibo ez ezik, espazio utopiko bat ere bihurtzeko. Mila esker. Eskerrik asko, Alba, oso interesgarria. Hartuko ditugu minutu batzuk, inork galderaren batekin nahiko balu. Inork ez? Bueno, nik egingo dizu galdera bat orduan. Bueno, utopia klasikoak eta berriak eta beraien arteko kritika hori ez da. Eta nolabait bidearen garrantzia aipatu duzu eta eginean egiten dan hori ez da. Eta pentsamenduaren eta praktikaren garrantzia nolabait politikaren berriro politikara, bueno, berriro, ematen do egunero jaiatzen garela zerotik, ez noski, berriro politikara, ez politikan gaude, nahi eta nahi ez, eta baina politika, nola baita, agian zentzu berriz, edo zabalago baten, edo plaza baten jartzaren hori. Zentzu horretan, zuk, eta hori pixka bat aplikatuz gure gaur eguneko gizarteari, euskal gizarteari edo gu bizikaren, zu, zeu, bizikaren eremuetara, nun ikusten duzu hori nolabait aipatu dituzun balio horiek eta ezaugarri horiek ikus daitezkela halako eztabaida edo mugimendu edo borrokan batean. Identifikatuko zenuke baten bat? Bai, aurkezpenean, entzuten da? Aurkezpenean zehar... Aipatut behin baino gehiotan Sarkison, Lucy Sarkison, eta honek feminismoa eta utopismoa lotzen ditu. Eta zertzu hortan, lotura handia ikusten nun feminismoakin beakin, eta dekonstrukzioan gauza hoiekin, eta emakumea bera dekonstruituta, eta balizko gizarte feminista, zera, perfektu horretan, utopiazari garela, leku hortako sujetua zein dan, ezin esan dezakegu aurretik, ez bidean eginezkoa zelako, eta zentzu horretan feminismoan ikusten un lotura handia, eta iazko jakineko Usurbilgo liburuzka irakurriz, behin eta berriro ikusten itun lotura horiek, orduan hor ikusten dut
zea, lotura zuzenena. Bai, eta esarkizun aipatu dut, baina Bamerrek ere bide beretik iten duztakitor ustete referentzia ez dagoela, baina 70. hamarkadako utopismo aztertzen du, emakumeek egindako utopiak aztertzen ditu, eta nik uste azkeneko argitalpenetan bide hortatik dihoazela gehienak. Alba, eskerrik asko egin duzun hitzaldi politangatik. Popper bakarrik, aipatzen duzu nolabait Popperren kritika antiutopikoa, ez? Baina, karo, nire galdera da, eskerrean bebai, eskerreko pentsamenduan bebai antiutopikoa daude, ez? Azken baten, Engelsek idazten duenean antiutopikoaren antiliurri horretan, Marx eta berak, eurek ez dute, aurreko sozialista horiek utopikoa zinez gu, zientifikoa gutik. Nola bai, zeintzuk ikusten dituzu, ez bakarrik liberalismo antiutopiko eta bezik eta bestaldean, gure aldean, edo ezkerrean nortzuk izan diren zurestat nola bai antiutopikoak. Bai, zentzu hortan asko ez dut irakurri, eta ezin dizut esan zein kritika antiutopikon izenak, ezin dizkizut esan, baina noski ondiela eta Ernst Bloch aitu naiz gehien bat irakurtzen eta berak ere erantzuten dio horri. Eta azkenean ezkerretik ere indan kritika askotan izan da utopia klasikoa bezala ulertuta, ba, mundu estatiko edo perfecto edo zea bat, eta hori gaurko errealitatearekin edo praxiarekin loturari gabe bezala ikusten dalako. Eta Blochek esaten duna da adibidez, badaola etorkizunean balizko utopia hortan horren helburua gorde behar degula, baina horrek ez gaitula jaimat edo aberria deitzen dien modu batean horri, eta aberri hori gogoan eukitain behar degula eguneroko iraultza. Eta utopiaren helburu hori gogoan eukita, eguneroko lanak bakarrik eramango gaitu la utopia horretara. Orduan, Blochen modu batean lotzen ditu marxismoa eta utopian zentzu hori. Orduan, ez dizkizut esan kritika antiutopika zein egiten duen, baizik eta horri zer erantzunen baten dion Blochek balio baldin baizu, ba. Berixe. Euskararen munduan da euskararen berreskura pene movimentu sendo bat jarri izan martxan 70 inguru horretan ikastolak, gau eskolak edo helduen alfabetatzea, komunikabidea bebai, euskararen karteak eta hainbat indartsu. Nire ustez movimentu sozial indartsua. Nire ustez gero bagainberan joan da. Eta gaur egun baldauka, o baldago, movimentu hortan ez utopi berri bat antzemateko edo zantzuak edo zer esan lehike horri buruz, zerbait esan lehike? Ni euskal kulturan ez naiz inolare aditua, baina gaurko honek beak erakutsiko luke badaola gutxinez potentzial bat, utopia hortarako, ez? Azkenen, lehen esaten un Blochen bide beretik, utopia bat izango da baldin eta jendea baldin bada hortan borrokaiteko edo ideal hori gogoan zerbait egiteko. Hemen badao komunitate bat, ueuren o jakinen bueltan ondaitekena, euskerak lotzen dituena eta euskal kultura baten alde lanean badabilena. Orduan, ba, aretoa bola beteta egoteak erakusten du hori, ez? Nik lehenengo hori zoriontzea ere, plazer bat izan da zuen zutea, eta egingo izut, bueno, agian ez dakit galdera badan edo, pixkat nola ikusten duzu, ez? Alde batetik literatura erabili duzu, zientzia fikzioa zaditu zara, eta gero zan duzu, ez, nolait loreak egin dizun galderari erantzunez, ez feminismoa ikusten duzula, ez, momenturetan. Zenolako lotura egite duzu feminismo eta zientzia fikzioaren artean, edo zenolako nola aztertzen duzuz, ez, bai feminismoak zientzia fikzioari egin dion ekarpena, eta hor ditugu, ez,
zientzia fikzio feminista, ez, orain pixkat ba, Ursula K. Le Guin hildela, eta pixkat berreskuratzen ari dena, eta aldrebez, eta zer nolako hausnarketa egingo zenukezuk harreman horren inguruan? Nik irakurri detenangatik oso aldeko ikuspegia irakurriet, eta askoz gehiago ez, ba, Sarkison bea batez ere, eta Tom Moylanek ere iten du alde hortatik utopia kritikon zea bat. Eta nire hausnarketa edo ez dakit, ba, hausnarketa edo hainbeste eskaini dioten, baino iruditzen zait zientzia fikzion bidez, eta feminismotik egiten den zientzia fikzion bidez, etortzen dela utopian ezaugarritan esaten un bestelakotze hori, eta beste mundu batean, beste denbora eta espazio batean, imaginatutako mundu horietan, gaurkotik bereizten gehan neurrian, askatasun askoz gehiago ematen digula, sujetoa bera, pentsatzeko, irudikatzeko, edo eztabaidan jartzeko, eta sujetoa zedikaren noski, ba, emakumea, edo bueno, asterisko horrekin emakumea ez, ba, hori pentsatzeko, dudan jartzeko, eta zentzu hortan ikusiko nuke askatzailea modu batean zientzia fikzioa, edo bueno, utopiare, hor, ez da bila badago utopia, zientzia fikzioa zertan zeren barruan, ba, alde hortatik ikusiko nioke lotura eta balioa modu batean. Kaixo, bala, eskerrik asko lehen da bizi. Ez, justu lotuta zera Martake aipatu dizunarekin, eta zuke itzaldiaren hasieran indezun gogoetarekin, Xabierreke lehenago distopiaren inguruan edo esan duenari buruz, bueno, nire kezka bat, azken aldian asko, buruan asko da bilkidana da, ez? Eta da, bueno, denok seriofilo garen honetan, eta nolabai bizitza sozial normalizatu xamarra izateko ba, hainbat serie ikusi behar dituzun honetan, ba, distopia zaparrada baten gaude, ez? Esaten zenun edo indezun gogoeta da badirudila zaleagoa gehala, ez? Zoritxarrenak, zorionenak baino, ez aldago horren oinarrian baita ere disiplinatze, ohartarazpen bat daukagunik eta egoera onena daukagula. Hau da, fikzio horren guztiaren atzean ezote dago oso mezu ideologikoa eta batez ere oso iruditeria ideologikoaren eraikuntza, ez? Eta batez ere gure desioetan asko asko eragiten duna. Bai, era bat ados. Eta askotan distopiari tradizionalki ez dakit esaten zaiona da kritika bat iten diola gizarteari, orduan kritika da neurrin ona dala pentsatu dezakeu dudan jartzen digulako daukaguna, baino azkenen alternatibarik ere ez du plazaratzen, eta hori da utopia berriakin daun desberdintasuna, eta alternatibaik ez plazaratzeako esaten diguna hoxe, estatukoan utopia bat aurkezten digu, etorkizuna okerragoa da, hasi que disfrutatu gaur daukizuna, eta bai, ados.